unifrontoiari buruzko informazioa dakarkigu. Markinas hemengo unifrontoia Abesua kalean, herriko erdigunean dago kokatuta. Kanpotik begiratuta ez dirudi eraikin handia denek. Berezitasun fisiko handiak izan da, frontoiak rol garrantzitsua jokatu du eta jokatzen du Markinas hemengo gizarte bizitzan. Frontoia izatez 3 horma besterik ez dira, baina horma horien artean espazio magikoa sortzen da. Eta zesta punta 19. mendean sortu omen zen. Guk elkarketa Miguel Angel egita pentsatu dugu, bera aditu bat delako Markinas hemengo frontoiaren inguruan, eta gauza bitxikeri eta informazio asko dakienez Markinako frontoiari buruz, pentsatu dugu kandidaturik eta hoberena bera izango litzatek. Noiz zabaldu zen Markinako frontoie. Frontoie, Markina eukidago frontoi desberdin batzuk. Gainera, frontoie izena nahiko modernoa da. Sasoi baten aurretik deitzotzien juego de pelota. Baina ez juego de pelota joku modun, ez leku baizik. Jokatze zen lekun, jenti deitzotzen juego de pelota. Orduan, Markineko juegos de pelota eukiban desberdin batzuk. Jokatze zen pareta barik, lurrean. Retangulo baten, erdi zen erreiza bat, eta bando bi. Orduan, bateak jote ban pelotari, pasetan hori erdiko marra. Eta bere aurkako batek, erantzun ditxe ban, horrela. Orduan, horrei deitzotzien juego direkto. Baina gero, denporaz, ipini zen paret bat, frontiz. Eta orduan, bihurtu zen joku direkto en indirekto. Ni 11 urtaz zinitzen zestaz, klasiko asko ebizelako bat ez be, da familixan be asko neuk esan zestaz ibilitzeko aurratik, da Markinen asko ikusi zen da zesti, asko ibili zen da zestaz, da gaina izaro harbe eukitxe Markinen referente modun, animo beninen horrek. Ni bemaik zen da emun 11 urtaz zinitzen, nien ebipez zestaz jolazteman, eta frontoien bastante jente ibili zen da berritxun, eta ni benioelen guzinaz bata punta unitzen zestaz, da hori be importanti zestan aurrera pauso bat emoteko. Ni 9 urtaz zinitzen zestaz, eta zinitzen lehen mutil gazteka punta uzien berritxun, lehen guztu eta lagun batzuk eta nebi eta lehen guzinaz eta lagun bate azkuten itzen eure nebi eta beste batzuk ikusta eta beti plastikozko zestia zibitzen ginen jolazteko, eta gero 9 urteaz Moskoen aukeri apuntetako behu zestaz eta hor txazi ginen. Ni beti den ikibili izen da zestaz, nire familixan iselarak ikibilitzen dira. Punta honitzen, 2. mailan edo honen gunin, izare harbe ikusin ebarako hemen frontoien jolazten, ze beti mutik ikusten eban, baina neskaiken eban ikusten da bera ikusten ebanin, nire pentsan eban apuntetik. Ni pentsa dute goeri asko betu dela, baina gana guzti asko batzen dela hobetzeko. Lehen sasoi baten ez zuen neskaik zesta mundun, eta hon gero eta geixadaz, gero eta geixaga, eta asko datoz betik azikia berru betzen doien. Gaurkoan Felix Espilla elkarrizketatuko dugu. Bere oso famatua izan da zesta mailan, eta bere ibilbidea ikusiko dugu. Nitzeko zesti izen da, nire bizimoduz da. Bizimodu bat, urte askotan, horti bizinazena, eta gustoko kirol bat izan da, nire gustoko kirol bat, eta espektakularra inorrek ikusteko moduko baiz da. Laguna handiziak itxuaz, aukera mozte, beste herri alde bat zuk ikusteko, eta jokatzeko, eta zeutzeko, eure kultura eta dana, eta gero, ni pentsetot ezaguna izena dien, zesta punta mailan mundu osuen, ezta? Eta hori nitzeko oso garrantzitsu izena, ezta? Neskak egoti zesta mailan oso ondo bitxantate. Da gaina be, lehena bebazauen baten bat, jokatze bana, baina oso gitxi. Seinalote zeleik ez duarre 4-5, ezta? Da gaur egunien eskola neska pilu da jokatzen, eta ni posgarrixi da, ezta? Zer gehiago, gazte-datik hasitxe daz, 8-9 urtaz hasitxe,
eta maila bat oso ona erakusten da bizeia, txapelketetan eta partiduta jokatzen dauzenin, euren artien gainabe, eta, bueno, ikusgarri zibitxentazte, neskape, kiroldanen moduen, neskape gotie, ez da munduen, ez da. Ameriketa juteko aukera ikondi ez tozku emon, da aurrinen jugarin hori zen da, Bartzelona, da iparraldera eta holan, da... Bueno, bai nitzako eta bai markinentzako, frontoi izen da. Ikusi dugu, deporte, festaz jokatzeko leku bat, baina ez. Hortik aparte, frontoien ikusi dugu musikako festivalak, ikusi dugu erakusketak, izen da leku bat etorteko gure botatzeko. Ikusi dugu bebai bertsolari. Orduan izen da, leku sozial bat. Leku bat gainera apropos, bere dimensio gaitxik, eta bere kapazidade gaitxik, herriko jenti etorteko eta leku komuru egoteko.